Bueno, nik egia esan bi ataletan banatuko nituzke. Alde batetik, enpresa handiak edo traktoreak deitzen diegunak, eta dudarik gabe horiek produktu propioa daukate. Eta azken finean, mundu guztien dabiltzate orain dela urte askotatik onuntza, internazionalizatuak daude. Eta beste atala izango litzateke enpresa txikiena. Enpresa txikiak azpikontrataiste dira gehien batean, eta baita ere dudarik gabe beraien lan egiten dute enpresa handientzako eta askotan planoen arabera, ez? Beraz, erronkak zein diran? Bueno, erronkak garbia dira. Azken finean, krisiaren ondoren lehiakorrak izatea da erronkari nagusiena, ez? Eta bide horretan goaz lanean, eta dudarik gabe erronkak dira, azken finean, kapazitatzea, preparatzea, bestaletik baita ere balio eraztea, egiten ari geran gauzei, eta dudarik gabe diversifikatu bai sektore eta merkatuetan. Urte askotan baldakizu nola ibili gena lanean. Ibili gera banaka-banaka lanean, ez? Medikuntza bat bezala, familiko medikoa bezala, banaka-banaka, nun daukazu arazoa eta horiek konpontzen eta bar, ez? Baina denborak aldatu egin dira. Eta gaurko egunean denetara iritsi behar dezu eta efizientzia behar dezu. Eta orduan garbi dago, sarean lan egin behar dela eta hori kontratu ginen orain dela urte batzuetatik onuntza, ez? Krisia hasi baino lehen hasi ginen pixkat lan horretan, ez? Eta orduan, bueno, sarean ari gera lanean, lankidetza sarean, eta sare horren barruan foroak dauzkagu antolatuak. Alde batetik enpresa traktoren foroa, enpresa handien foroa, eta bestaletik baita ere enpresa txikien foroa edo foro epimes deitzen dieguna, ez? Eta zergaitikan foroa? Garbi da guretzako foroan elkartzen gera eta han aztertzen dugu pixkat errealitatea, dauden arazoak, beharrak, nahiak, konpartitu egiten ditugu hainbat informazio, elkartrukatu eta bar, ez? Eta azken finean denon artean hartzen ditugu erabakiak. Niretzako behintzat oso garrantzitsua da, perretxikoak beti gora egiten duen bezala, erabakiak horrela hartzea, porque horre dauka indarra handia denon adostasunean eta denok batera joatea, ez? Bai, trebakuntza mailan esaten ari gera sarean lan egin behar degula, ez? Eta hori importantea da, eta dano batea indarra dauzkagula. Baina dudarik gabe azken finean sarean lan egiteko enpresa bakoitza izan behar du fuertea. Izan behar du kapazitatua, izan behar du sendoa, izan behar du ondo organizatua, ez? Hori oso importantea da. Norbera zemat eta fuerteago, dudarik gabe gero fuerteago egiten du ekipo osoa, ez? Eta hortan ari gera azken finean, denok elkartuta erabakitzen ditugu pixkat urteko kapazitazio planak, ez? Zer egin eta, bueno, hasiera batean nondik hasi ginen, garbi dago. Jendeak naturalki gauz bat planteatu zuen. Bueno, orain arte erosi egin digute. Eta hemendik aurrea, kosta egiten da erostea, saltzera atera behar dugu. Eta dudarik gabe saltzeko gaindikan ez dagoago gaitasunik. Orduan, komerzializazio kapazitazio bat egin genduen bere garaian, ez? Eta horrekin hasi ginen, eta gero gauz gehiago egin dira, gestio plana, kostoak, produkzio antolamentuak, eta bar, ez? Baina azken finean, iruditzen zait, enpresa bakoitza oso sendoa izan behar duela, dudarik gabe, gero berak alduen gehiena aportatzeko taldeari baita ere. Beira, enpresa txikiak gehienak azpikontratista dira. Eta orduan, azpikontratazio horretan egiten ari dira lan planoen arabera, ez? Eta askotan enpresa handiak ezikitzen dizkioten lanak. Eta dudarik gabe lan horiek, bere balioa badute eta balio izan dute. Baina momentu honetan lan horiek baita ere beste herrialde askotan egiten ari dira. Eta merkeago gainez, o Portugalen, edo Polonian, edo Turkian, edo Txinan, edo... Eta orduan, klaro, guk ezin dezakegu horrekin jarraitu bakarrik. Egiteko kapazitateako gaitasuna, baina dudarik gabe guk enpresen artean elkartuta, indarra batuta, sinergiak, komplementaritateak denak elkartuta, indarra handia dakoago enpresa handiei eskaintzeko. Eta orduan, zer egin dugu? Konturatu ginen enpresa handiak proiektu importanteak bazauzkatela. Orduan esan genion, guk elkartasunaren bidez kapaz gera proiektu horiei erantzuteko. Eta, lehendabizi, bere zailtasunak izan ziren, dudarik gabe, baina proiektu batzuk badauzkagu adibidez bat komentatzeko artikulazioen gaia. Goierrin garbi dago ferrobiario mundua, tren mundua asko landu dela. 50 urte trenentzako piezak egiten, eta gero zer gertatzen da.
bagoi batetik bestera doazen artikulazio horiek goierrin ez dira egiten. Zergaitikan oso prozeso eta produktu komplikatu xamarra delako. Eta nun egiten da nazio aurreratuetan, adibidez Alemanian. Eta, klaro, ez algera kapaz hori egiteko. Orduan, enpresa txiki batzuek elkartu ziren, eta kero bultzatu behar dugu ingenieritza baten laguntza baita ere. Eta horrekin batera, dudarik gabe produktua fabrikatu zen, eta momentu honetan kaferi saltzen ari dira, eta aurrera goaz horrelako proiektuekin, ez? Une honetan esan genezake horrelako 20 proiektu dauzkagula, eta proiektu interesanteak eta prozesu interesanteak elkartuta ondo ateratzen ari direnak. Hombre, hor egun batean eserita genden eta enpresa bat etorri zitzaigun eta, bueno, komentatzen pixkat eta askotan amestu baita ere egiten dugu, enpresa txikien paperean jarrita, ez? Eta ametsa zein zen, bueno, guk lanean ari gera momentu honetan enpresa handientzako. Eta lana hori egiten diogu, azpikontratazio lan hori, eta enpresa handiak gero munduan zehar dabiltzate eta lehiakorra dira. Eta orduan esate genduen, ostras, guk ere zerbait ondo egingo dugu, porque beraien munduan zehar saltzeko gai baldima dira, guk ere aportatzen dugu prozesu horretara. Orduan zerbait egingo dugu eta dudarik gabe lehiakorra gera. Eta horren pentsatzea zegina, zergaitikan ez gu geroni kanpoko enpresetara saltzen hasi eta internazionalizatu pixkanaka. Baina, esaten genduen, kaldereri txiki batek 10-15-20 lagunekin posible du kanpora ateratzea bakarrik. Orduan hori da komplikazioa. Dimensio txikia daukagu, eskaintzen duguna ere mugatua da, eta orduan ordoa berriro ere indarra sarean arituta. Eta orduan zer egin genduen, pixkat prozeso guztia komplementatu, sinergia bilatu eta dena adostu, ez? Eta, klaro, kanpora ateratzeko ezin dezu atera frakzio txikitan, baizik eta marka bat sortu behar dezu. Markatxo bat sortu genduen Get Goierri Basque Country, eta marka horrenpean kanpora ateratzen ari gera. Eta hor eskaintzen ari gerana zer da? Alde batetik ingenieritza, forja, fundizioa, kortea, kaldereria, mekanizatua, tratamentua, elektromekanika eta montajea. Eta jartzen diegu munduko prezio honenean edozein tokitan. Eta, bueno, ilusio horrekin eta helburu horrekin, eta azken finean baita ere pedidoak lortzen ari gera, eta azken finean jende animatzen ari da eta kultura horretan sartzen ari gera, ez? Orduan, garbi dago dimensio txiki horri aurre egiteko, enpresa txikiak elkartu egin behar garela, marka baten barruan eta indarra batu, eta azken finean kapaz izan soluzio integralak emateko edozein enpresei.